Kaixo, Aitor. Kaixo. Plazerra, hemen zurekin agotea. Berdin. Azaldu iguzu, zer dira zuretzako plataforma hauek? Niretzat, hasieran nire artia irakusteko leku bat. Eta gero bihurtu da, pura lana, eta lan horrekin nire salbabidaza. Zainot lan supermerkatu baten, telefono denda baten, eta bastante lekuz kanpoa ikusi naiz. Eta orduan, honekin, topa dut leku bat, aldotena, nigurotena libre sentikena izena, bosik, eta horrek, ansietatiak endu doz. Eta, salbabidaza, zango nahi. Zuk ze ikasi duzu? Unibertsitatean ikusentzunezkoa, eta gero masterra gidoilaritza. Eta nire ametsa da, zinean lan ikia. Zuzendari eta gidoilari moduan. Nolako edukiak sortze dituzu? Argazki artistikoak, onja gutxi. Eta bestela argazkixak bilutzik. Eta oin azken aldixan beste jente batekin bideo sexualak. Arpidedunek zeren arabera ordaintzen dute? Hilabetien prezio bada. Prezioan jartzen dut. Nik nire OnlyFansa $5 dakot. Eta egun, zenbat irabazte duzu? Gutxi gora bera, 1.500. Hilabetero 1.500. Ez dago txarto? Ez. Nola hasi zinen abentura guzti hau, nola hasi zenuen? Hasi nintzen Instagramera egoten argazki artistikoak. Zensura badau. Ordan Twitterera pasau nintzen. Twitterren, konturaketa Twitter porno dala, basikamente. Eta ordan egun baten aiz dakot kamaria mobiakin, eta ez da hain artistikoa, baina guztau gilesatu bai. Eta orla, poliki-poliki. Gero zanen, guazen OnlyFansera, haber dirua ataraten dan. Eta egun zen jarraitzailea dituzu? OnlyFansen? Bai. 210 erola. Asko dira, gutxi dira, ez dut plataforma kontrolatzen. Ez dakit. Zelanik ez auketan duten jentia bastante famosua dana. Eurantzako gutxi baian eretzat irabazten dutena, eskertuta.